Aparteko eskaintza zure maila egunean jartzeko. 12 zerbitzuko batxera hau eta 24 Bain hor da? Sinatu hemen, mesedez. Ikusi ezarren, karea eta koipea ontzi garbigailuan bilatzen dira eta haren funtzionamendua oztopatzen dute. Hori saihesteko, fabrikatzaileok Finish makina garbigailua baino ez dugu gomendatzen. 5 ekintzen bidez, iragazki, besoak, pertxore eta horietan bilatzen den kare eta koipea sakon garbitzen ditugu. Finish makina garbigailua, gomendaturiko bakarra. Neri kolesterola jaistea bizitzan datu da. Bai, ala da. Kolesterola altua denean, aitzakiak astu eta konfiantza izan behar dugu funtzionatzen duenarekin. Hoixe, danakol. Badakik egun danakol dela baloratu Iñaki, beste ezer ez du kolesterola hainbeste jaistea. Neretzat onena dut, horregatik horregatzen dira. Ezer danakol bizitza bezalako izan konfiantza, gomendatuena da. Produktu bakoitzean, zaporea, kontrola eta kalitatea baino askoz gehiago dago. Gure ekoizleen ardura eta parerik ez duen ingurune oso bat. Horri guztiari esker, gure produktuek ez dute parekorik. Paula Garaialderen konpainian arratsaldeon, Paula. Arratsaldeon. Gure lifestyle aditua etorri zaigu. Zuk, Paula, beti esaten duzu osagarriak zeinen garrantzitsuak diren, arropa bezain garrantzitsuak, eta osagarrien artean izarra oinetakoak dira. Eta gaur horiei buruz hitz egingo duzu. Bai, oinetako buruz. Badakizue edozein luka osatzeko oinetakoak derrigorrezko osagarria dela, ez? Askotan ondo jantzitagoaz, baina oinetakoak fallo egiten badigu, luka edo outfita. Probatu, igotu, itiatu,
Kaixo, gure produktua ezagutzen duzu? Ez. Ba, etorri nirekin eta erakutsiko dizut. Bale. Amabi zerbitzuko batxera hau, eta 24 kopa opari, 10.500 pesetako prezioa.